Umetako oroitzapen mordoa etortze zait askotan burura. Kale barreneko etxezarra, goizetan sutan berotutako kantzuntziloen goxotasuna, ostiral gauak amonaren etxean, eta oroitzapen guztietan, txak, bera, amona kontxa. Egoitz erosi ibarra bat Marianien! Eta 40 pesetak lehiotik bera botatzen zizkidan mukizapie batean bilduta. Justu, badezpada. Askotan pentsatzen dut nostalgiko egia naizela. Pixua handiegia ematen diodala iraganari. Hala ere behin pelikula batean ikusi nuen nostalgia izatea berez ez dela txarra. Horrek esan nahi duela bizitzan gauza onak gertatu zaizkizula eta falta motatzen dituzula. Bizitza zoriontsua izan duzula. Ni Tolosan bizinaz eta justu Etxeparien usturre dauko mendi hori, atzien ikusten den mendi hori. Eta, bueno, guzteta jat, 2 ordutxo egoten die etxetik, osake, joan etorri xeikia guzteta jat. Gainera aprobetxetan dut normalien bide hori, igual lanien edo zerbait ikasteko baldin badauket edo gidoiren bat edo beste, oinez noiela testu hori errepasetako. Netzako kepa da bomba bat. Badauka sentsibilitate berezi bat gauza askorekin eta ez dauka beldurrik. Artistikoki disiplina asko jorratzen ditun eta oraindikan jorratuko ditun asko dauzka bere baitan, eta batez ere oso humila, oso mutil humila da. Eta hori nahi asko gustatzen zait. Jende humila eta talento handikoa hori da sabiduria, hori da jakinduria handia. Eta gero, mendire fatiez aparte, beste zaldetasunetako bada, egiz esan aspaldixen ez dut asko egin, baina 13 bat urtekin amak gitarri erregalan uzten, eta bolaxep, erregalatze horren ondorixoz, joten ikasi nauen. Ibilak esan haute, biziro egoki, Tolosan behar dala, gauza erabaki, giltzapean sartu naute, poliki. Negar egingo luke nere ama baleki. Negar, hoixe, Mami Lebrunen danetan, ikusi duten danetan esan gure dut, 4 edo 5 aldiz uste dut ikusi dutela, eta, barre iten da moduen bukaera danetan, ama irudekatzen hauen, esate ziren dana oso realak zielako. Iparragirre, zorioneko Iparragirren antzerkixe. Zenbat ensaio, zenbat aldiz kantau hauen kepak, pasillotan, errekreuetan, eta zerrezanik ez, ensaio orduetan, gehienak euskara arloko eskola orduetan. Ia ordundik apuntetan hauen. Kepa Errasti, 1981 Aretxabaletan jaixua. Aktoria, txiki-txikiatik zeroian antzezpenerako grina barruan. Eskoliak emunotzan, goze hori aseketan hasteko lehenengo aukeretako bat. Oroitzapen politiak ditu. Oroitzapen mordo bat, azkenien lehenengo mailatik 8. mailara arte hemen ikasi nagoelako. Amona bertatik bertara bizizalako, bertan bizizalako, hemen plaza Duranak alien, eta nire haurtzaro dana hemen hasi frontoitik eta Duranak kalera bitxertien pasau nagoelako. Eta gero antzerkixekin, lehenengo oroitzapen potentiak, antzerkixein nagoeneko oroitzapen potentienak hemen dauketelako. Hemengo aretuen urtero egotezan antzerki aste bat, klase edo maila bakoitzak eukitxe hauen prestatu beharreko antzerki bat, eta hementxe ingen itulako gure gelakin antzerki horreik, lehenengo Iparragirre. Euskarako orduek garai baten, kurrikulunen barrune ozelako, batez be antzerkixe
kanporatu biezan garai horretan da asko, gainera hor lantzen gauen ulermena, idazmena, entonazioa, gauze asko lantzen ziren hor. Baina gero errekreuetan, atzaldetan behatzen ginen, eta kepa ez da izen mutiko bat, futboleko txapelketara iniketan urteten egun horreit. Euken, orduan berak gustora egiten egun, igual gidoiakin patixora joan, dan berak antzerki xerrapastan egun. Ni gogoratzen ditut oso ondo bi antzerki. Bat Iparragirrena, da beste bat engauena izenburuaz ez nazak horretan, ze gidoi osue sortu engauen. Baina antzerki horretan erakustezan 7 probintziak apur bat karakterizita zituen kantu, oitxura eta abarrezta. Eta, kontestu hortan itezin honeik, eta gero, erakustaldixe kanpora begira, dana izetezan, aste baten barruen, eta inguruko eskoletara ere fanginen bi antzerkixekin gogoratzen dut hori. Behin, beste eskola bateko irakasle batek, deitu inzten, da ezausten, olako antzerkirik, ez du ikusi, ez du lortu, zelan da, pregunta hoinzten akorretanaz. Goguen dauket, adibidez, galdera hori. Eta orduen esan utzen, tartien, bazala pixo hondiko mutiko bat, ze hundixe ifintien egun, eta ez usten sinisten hori, eta egiz esan da, etzan bakarrik kepa, baina kepak hartzen egun pixo hondiko rola, protagonistiena, neak horretanaz. Nik uste ikusit jauiela gaitasuna eta zaletasuna baneukala, eta nik ezkoik ez nagoen esaten, nik gustora iten nagoen, eta Iparragirren kasuan adibidez nik uste dola izen zala. Barrezuk planteaukon usten, nik orduen 11-12 urte neuzkan enaz ondo akordetan, baina akortan azpozi jaso nahuela eta oso gustora inauela. Eta gero amak esate hauen, etxien behi bilinditzela jota fuego abestizak ikasten, testua ikasten, eta oso gogotxu inauen lan bat izan zala. Akordetanaz, berak gidoi dana bierri zaten hauen. Beste batzuk, igual, euren papela bakarrik, baina honek testu ingoru dana. Eta etortezan, igual goixien esaten, nire mandriek hola esaten dela esan duz. Eta berak bere konsultak, berentzat referentie zienen artien, eta egokitu iten euen ondio geixaute. Ezan iten euen gelan barruen da. Zebatzeta jatzu hau hola esaten bot? Ingoen hauke hola, zuberoera zitzegin behar bazan, gogoratzen dut, ikesi ineuen holako, eta doinua eta dana, eta grabau iten euen holako zebaten, intzu, de txarto, venga, barriro, enzai hau, eta hola, ez da? Kepak zaletasun eta gaitasun berezixak zituen hortaz. Baina Kurtzebarrin lortu ebein, beste hainbat be gogoz eta ondo jardutia aktore lanetan. Nik uste dut rezuk euki hauela, oso ondo jakin hauela hori aprobetxetan, antzerkixan balizu aprobetxetan beste gauza batzuk erakusteko. Niak ordenaz rezuk lortu hauen oso zabala etzan jende bat, papatien antzerki baten protagonista jartzia. Horrek pertsonalki ekarri aldutzun, barrerak apurtu biharrakin, zabaldu biharrakin, eta horrek erakusten dugu baita antzerkixak zenba balixo aldauen artistikoak bakarrik ez dien beste gauza batzuk garatzeko edo hobetzeko, ez? Eta nik uste dut hortan oso ondo jakin hauela asmatzen. Eta bai, nik uste dut jendean gelditu zela harritu eta apur bat orokorrian urtendako emaitzakin, azkenien zela talde lan baten, adin hortako nerabezaruan sartzen edo sartuta edo sartzera hori esen talde batek, zela lortu hauen olako emanaldi bat eikia, eta nik oroitzapen politia dauket, oso politia dauket, bai. Ordurako nik nahiko garbi neukan ja zer zan guztetan jatena, eta horregatik itxe jaten hain errexabe bai nik uste dut olako beren jenaletan sartzia. Baina, bueno, lagundu nuzten gozatzen, eta ondo pasatzen, eta bai, igual nire bidea izen altzana apurtxo bat garbixo eukitzen, bai, hortan. Bai, batxillerroa bukatutakoen nik ikusten nuen aukeretako bat zan antzerkixa edo arte dramatikoa ikastia. Beti egin neuken amets moduan, baina nik uste dut, dala amets apur bat, ez dakit. Madrilera joatia, beti itxen hori amets, Madrilera fatiakin. Gero oin behiratuta, ez tontok eixa bat, baina, ez dakit zaik izan Madrid, hemen behikastia neukan, eta de hecho gero hemen ikasi nauen. Baina bai, buruen eukala antzerkixa edo arte dramatikoa ikastia. Baina, etxian, esaten ustien, igual
lehen hau beste zer ikastia, berrezetesan hobeto izango, batez be ikusitia gero, ontara dedikau ezkero, lanbideak berak eusken inestabilidade eta gora beregatik. Eta ez dakiz ze arrazoigatik, baina nik uste dut aktore batek baino gehiago aukeratu daudiela kasetaritza inauen gero. 4 urtez egon nintzen Bilbon kasetaritza ikasten, eta bukatu nauenien, saiatu nintzen Madrilen eskola baten sartzen, ez ninduten hartu, eta enterau nintzen Donostin bauela eskola bat, antzerki eskola bat, TAE, eta Donostira etorti erabaki nauen. Eta orduen hasi zen apur badana. TAEko 2. urtien Goenkalen lan iteko aukera etorri jaten, Goenkalen hasi nintzen, gero TAE bukatu nauen, eta hortik aurrera, Goenkalen hasi nintzenetik, egiz esan isa geratu barik gaur egun arte. Zure burua ez den beste inon inporta zaizu? Beira, zu ez zara pertsona egokiena niri hori esateko. Akordau gozarionek 8 € balixo dauela. Apunta kontura. Bueno, nik gerora, aldiro, kepa non dauen jarraitu izan dut, baina propio indala 1 urte izan zen, gure Euskara Elkartien, Euskara sustatzeko eskez batzuk egin genituen, baina benetan goi mailako esketxak. Oso urruti heldu dienak, eta ordazenak, eta ikusi dut kepa oso diferenti, ikusi dut profesional bat goiti beraku, Eta batzutan nik egiten dut baita ere bai, nola da Batidoria? Irabazgailua hartzen duzu, zebestela hartzen dira batzutan ateratzen dira hor guztian, nola grumoa? Grumoak, eta ateratzeko irabazgailuak inordan. Hartzen da nahasmendu guztia, hori dena nahasmendua, eta jartzen duzu en el fuente de la gailetarena, gurinarekin zegoen gailetarena. Hor jartzen da, hartzen duzu hori dena, eta sartzen duzu oskailuan. Eta hor usten duzu hori ordu batzuk egoten, eta listo. Era berien, Goenkalen behin aktore lana bukatuta urten jaten dialogista edo gidoilari moduen lanien hasteko aukera. Eta horra hasi nintzen apur bat, gaur egun egiten duten beste lan bat praktikatzen edo hortan hasi nintzen mitzat, dela gidoilari lana. Eta orduen, ordutik apur bat bi lanak gustartu ditut. Niri berez gustau aktore lana gustatzen jat, baina, aktore lana inaliz ezin dutenian, gidoilari moen bai bilinaz. Eta gizadak gidoilari bilkiape bai, albidetze utzula igual, zuk zeuretako lana sortzia, eta 1000 euronekin hori injot, eta hurrengo ikuskizunakin be gauza bera ingo. Berak sortutako gidoi batetik jaixo zan bai, Mami Lebrun antzeslana, kepa errastik bere beria dauen lehenengo lana. Taula gainera iruateko gainera, Xake Produkzioak konpainia jarri ebein martxan. Leku hau berezixe da niretzat, familixako 3 pertsonen errautzak hemen botata da zelako. Nire aman izeba batena gurekin etxien asko goten zana, tia Maitere, Aitonana, eta gero azkenengoak Amonanak izen ziren hemen bota genitunak. Eta gero omenez edo Amonan eriotzak sortutako emozio batetik abiatuta urten zalako Mami Lebrun gure antzerki obra. Txikitan berak zaindu izatiez aparte, igual, suposatzen dut horre peragina daukola, azkeneko urtetan gaixorik egon zan, Alzheimerrakin, eta horrek sortzen dauen lotura emozionala be igual haundixaue da, etxekoak oso gainien egon gitzen, egizia da oso figura matriarkala zala etxien, injarra haundixa eukena, eta gero hortaz aparte, azkeneko urtietan dependentzia asko euken pertsona bat, eta orduen dependentzia hori bai fizikoa, bai emozionala bihurtu zen urtiekin, eta orduen hiltzanian, danok espero dugu gainera batez be Amona edo Aitona edo adindua dan pertsona bat hiltzia, baina
Baina, bueno, harrapau ninduen bastante esustian emozio horrek, eta hortik surtesan gero Mami Lebrun idazteko impulsua edo esan digun. Amona hil baino lehen nahi naukan buruan historia baterako bukaera bat, eta garbi neukan, potentia izango litzakela antzerki obra bat edo historia bat bukaera horrekin bukatzia. Aparkauta eukin hau ez nekixen oso ziur bukaera horri ze forma emun, eta amona hil da gero bizitxakuakin, pentsono, igual aukera politia zela historia bat idaztia abia puntu hortatik abiatuta eta bukaera hori emutia historia horri. Da apur bat hola sortu zen. Ez dakit oso konstiente inauen korapilo bat askatzeko, baina nik ustot balixo izen duztela bai niri eta baita pertsonalki lantaldien gazen danoi estrenagoan gara izen eta gerora bai. Orduen, apur bat, terapeutikoa behizen da apurtxo bat. Irakaspena ez dakit, nik uste dela eriotza hor dauela konstiente izatea, presente dauela, edo zeinei heldu aljakola, eta joandakua, edo falta horri aurreiteko modu bat, dala fandien horrei buruz berbaitia, eta memorian mantentzia fandien horreik. Eta pixkat hori da, emun gure dan mesuetako bat, edo mesurik importantiena obra hontan, ez? Apur bat hori da. Bildurra apur bat baneukan, apur bat, biluste puntu bat baukelako, ez? Emozionala, eta banekixen, etxekuei, emoziona bingo ziela, eta ez gare beste etxien oso itxixa garen familia bat, ez da gutxi aurako baina oso irekixa beste emozionalki ustot, eta ustot hori Euskal Herrixen pastetan den gauza badala. Negarreikia etxaku guztetan. Eta banekixen, gertatu altzala, emozionantia izan altzala bukaera hori. Eta, baiten dozu azkenian, jende asko dago inguruen, eta antzerkin, ez dakit. Eta bilurra baneukan, baina, gero oso gustora, azkenien gauza polit bada. Arraru eda zure amona, kabaret bateko kantanti izen zala jakikie. Eta urtietara hondikan, gaztetan eukiagun maitale batekin jakordetan ibili dela jakikie, arraru eda. Nire amona dara, ostira, mire. Bai, guretzako, gainek izen zela baiteko omenalditxo bat izen lehikela, eta gero, hori dauko bukaera bat, oso guretzako gordintxu reala, eta orduen horreaitik emozionetan gara, nik uste dut, joan garen nien etxeko danok eta inguruko batzupe, negarrak izan bukatu daugila, ama ikuste daugilako. Detailetan dau gauza asko, amak iteziztuen detaile asko, esateko gauzak eta bere izaera, eta gero ama alaban arteko harreman horretan da, bai. Azkena da, botaten dauen bakarrizketie da, amari zuzen dute. Obra honekin hasigitzen nian esaten gaben, aber lortzen dauen 10-15 emanaldi inguru eikia. Behintzat ez, behin kriston lan hartzen dozunean eta aposto ekonomiko bat egiten dozunean, behintzat galtzen ez urteteko. Diruri galtzen behintzat ez urteteko eta behintzat indako lan horrek ibilbide bat euki eta satisfazio bat eukiteko. Naiz eta ensaio garaixa ja satisfaktorizua dien, baina behintzat hori rekorrido bat eukiteko edo behin bakarrikin biarrez izeteko lan bat izeteko. Eta gaur egun 30 helduko gare laizter, orduen oso posigaz, eta oso posigaz baita jendian aldetik jaso dauen erantzunakin. Jendia ikusitza ze identifikauta sentirudan, zenbat erakarri dauen historixiak, zenbat jende akordaudan bere amonakin edo aitonakin, eta gero gauza kurioso bat bai, jendiak ez du jakiten historixia benetakoa dan ala ez kontatzen dana. Eta nire guzteta jasekretua mantentzia. Nik uste dut, errealitatetik abiatuta historia bat sortzen dozunean, hor badauela emozio bat, edo badauela zintzotasun bat historia kontatzerako orduan, hori publikoan gana iritsi iten dana. Eta horregatik engantxetan dauela inbeste. Nik uste dela, azkenian, historia honesto bat kontatzea zuk sentitzen dozunakin. Arrakasta eukidau eta dabil eukiten hortaz Mami Lebrun lana. Eta arrakastatxo izaten dabil, keparen ibilbidea be. Zailtasun askokua aurreku zeikien lanetan. Azkenien bera gure dauena da, eta gauzak baina oso ondo joan jeko. Oinarte, ez dakit esati zuerti edan, ala dan, berape alegin handi bat injauela,
baina askotan lanei jaunditze inarren jenti ez dutze ondo urteten, eta inarte berari oso ondo doi izo, nik uste dut merezi izen dauela. Eta hemetik aurrerakue, ikusin bideo zelan doien, baina hori edozein lanpostutan berdin da. Azkenien ez da bakarrik gauza zail badalako, gaur egun nik uste dut ez dauela gauza errexik. Eta gustau ezkero, alegin ezkero, eta gauzak ondo urten ezkero, Jo, ni gainera beti pentsetan dut, hemendik ez dakit zer gertatuko dan gure produktorakin, ez dakit jarraituko dauen, oin jarraitzeko asmoakin gaz, baina auskalo hemendik 5, 10, 15, 20 urtetara nun gazen zertan gabitzen, o biziri gazen, edo ez, hori bide. Eta, baina pentsetan dut, jo, lehengo antzeslana hau izetia eta impulso hortatik sortzia eta jo, banitzako gozada bada, jakitia hori horreukikotela betirako. Eta gainera, hori ez, ze lantalde sortu gauen, ze bi urte bizi zen ditugun, oso berezia izen da dana, eta horrekin geratuko naz, eta hori gozada bada. La mia bella peluquera mille teste fa girar, mentre da mattina a sera canticchiando fa. Neri grazia handia egiten dit, uste bizkomiko handia daukala. Urtero moduen kaleko arbolak, adornau jakunegua. Oso abeslari fina da. Ibon, hizketan ari gara? Eta nola da violentzera noi sartuko nahi zenoea? Jateko ba. Badauka puntu dramatikoa, guapoa da. Eta urteekin ni geroz eta gehiago maite dut bere egiteko modua, ez? Igual ikusten dudalako nola joaten den hasten, eta beti harritu egiten da momentu batean gui. Eta pertsonaje hau nondik atera da, edo espero ez nituen gauzak aurkitzen ditut, ez, berengan. Ane Pikasa aktoria da bera. Entxegu bat akabota batu da Ainara Ortega eta Xabier Ormazabaleana. Kepan bizitzako 3 zutabe importante dira. Xake Produkzioa konpainian sozio Xabier, bidelagun eta Mami Lebrun lehenengo lanian atxabaltarrakin batera aktore Ane eta Ainara. Eta lagunak ezeren gainetik. Hitzonak besterik ez Keparen dako. Garbi gendun, konpainia sortu gendunean, azken finen lantalde bat sortu nahi genduela baita ere. Azken finen, Kepa eta biogea bakarrik, baino gero nahi gendun azten bizkat aktoreak eta ez aktoreak bakarrik eta argiztapen egiten dunak, zuzendari egiten dunak, lantalde bat sortzea eta horri garrantzia handia ematen diogu. Ez da dela izan ez ezagun batzuk ordaintzen ditugunak, datozenak berein lan egitea eta agur, ez da pixka bat proiektuko parte sentitu daitezen. Irutzen zaigulako modu hortan ere lana gustura egingo dutela eta sinisten baute proiektuan gehiago ematen dutela proiektuarengatik baita ere. Orduan, satisfakzioa izugarri izan da, batez ere lantalde bat sortzea lortu dugulako. Eta bai, danen artean egin jaue funtzionau deixen. Produkzio lanetan zein taula gainean eta taularatu baino askoz lehenagotik. Mami Lebrun sortzeko prozesuaren hasieratik bertatik, ideia sortu zanetik. Bakarrik estena bat zeukan buruan, ez? Amonaren errautzak antzoki batean botatzea. Eta nik beti nola ikusten dudan bera oso ameslaria eta beti dauzka irudi batzuk oso eroak eta niri asko gustatzen zaizkit, ez? Eta nik bultzatu egiten du, egin, idatzi. Eta orduan horretan hasi izan, ez? Eta momentu batean idatzita zeukan. Orduan, pasatuko dizu gidoia, venga, irakurri nuen eta erabat maite mindu nintzen historiarekin. Gauza asko hitz egin da zeudelako bidean, eta orduan hitz egindako gauza asko bertan ikusten dituelako, eta agian bera ere asko maite dudanez, irakurtzeko momentuan batzuetan ez naiz oso kritikoa, ez? Baina bai hor batean bazegoen zerbait, kontatu behar zena, eta orduan esan zidan, animatuko zara? Eta noski, animatu nintzen.
testura idazteko diru laguntza eskatu nagoenean, ja orduan apuntau nauen han eta Ainarakin guzteuko jate lan eikia. Bueno, Ainara aktore izatiaz gain abeslarixa dalako, bueno, izetez abeslarixa da eta aktoria. Eta garbi neukan pertsonajetako batek abestu inbieuela, orduan Ainara hasieratik neukan buruan. Eta hanekin goenkalez geroztik sekula berriz lanin bari neukan, eta aukera oso politia iruditzen jaten barriro elkarrekin lan eiteko olako proiektu pertsonal baten. Eta orduan hasieratik egon ziren bisak proiektuan, eta gero azkenean ina alizen gau, askotan bakoitzan agendak eta ez tozu jakiten oso ziur kuadrau alizengo dauen, baina ina alizen dugu eta gozada bat izen da, egiz esan. Zorionez, talde horretan denok izan dugu esku hartzea bere testuan, ez? Keparen testu hartu eta gure ganatu genuen bakoitzak proposatutakoa dena ondo iruditzen zaio, oso humila delako, eta hortan ez du ego handirik. Hasieran nik idatzen nagoen historixatik, desente aldatu zen. Egisa da ezaugarri nagusixenak mantendu inziela, baina gero moldaketa guztia apur bat talde lanetik urtendako moldaketa bat izan dela. Egisa da, berridazketan nik inauela, baina apur bat proposamenak eta taldetik urten ziren, eta bai Anek, bai Ainarak, bai Xabik, eta batez be Getari zuzendarixak egindako proposamenetatik abiatutako aldaketak izen ziela. Eta nik uste horrek kriston aberastasuna emuntzela obria iberai, ez? Azkenean hor ikusten da talde lana ze garrantzitsua dan, eta danok apur bat indar berdinarekin lan bati bultzatzia, ez? Ikusita zein dan gaur egun Euskal Herrian dan antzerkian realitatea, bai da ausarta izatea, esango nuke ausarta izatea dela, oztopo askoi aurre imerdiezu, ez? Baina, bueno, garbi gendun, sortu gendunen aukera ona zala, momentu ona zala, justu orduan, kepak idatzi zu Mamile Lebron gidoia eta idazteko diru laguntza jasozun, eta jaman zigutenean diru laguntza produzitzeko, esan duen, hau da momentua, egoera hobegoik ez dugu eukiko proiektu bat aurrera ateatzeko behintzat, ez izute euneko eunean diru laguntza ematen euneko euna kubritzeko, baino bai, eta orduan, esan duen, guazen abentura honetan sartzea, eta ikusiko dugu ze gertatzen dan. Eta egia esan oso pozik gaude. Ezin dugu ontaz bizi, hori ere egia da, esan dut, hau bakarrik egingo bagenu, ezingo genuke bizi ontaz bakarrik. Baina, badakigu hori hola dela, leku desberdinetan gaude, gauza desberdinak egiten, baina indarra daukagu berriro beste gauzat egiteko, eta gero honek daukan honena da, egin ezakezulan zuk nahi dezuna. Inor ez daukazu atzetikan agintzen ez agola izan behar du da ezak zer ez bida, guk agola egin nahi dugu. Badago puntu bat, naiz eta igual puntu bateaz, pereza pur bate egitez, kotxe hartu eta ez dakit nora joan, baina gero holtza gainean gauden momentuan eta berriro historia horretan sartzen garen momentuan, beti irtetzen naizenez, ze ondo, ez? Bai. Beti pentsetan dut, gure lanbidean gauza asko gogorrak da zela edo zailak, ez? Dala ziurtasun falta hori lanerako orduan, beti ez dokutzula lana, baina egisa esan lujoa hundixena da, pereza barik lanera joan ahal izetia. Eta gero egia esan, publikoakin harreraken harriture ingea, ez genuen espero esate diguten bezala, esan izan digute esate bateako Chaplinen pelikulatan gertatzen den sensazio batekin atatzen diala, ez? Nola parre zaizean bitartean malkoa eroitzen zaizun, ez? Bi gauzak batera, eta hoi, ez dakigu ondo nola gertatu da, baina gertatu da.
Bai, espero digun nola jarraiketia, Saiakeria bintzatin gau, gero askotan norberan esku bestau. Horretik esaten dut nik askotan baita ze importantia dan sortzailea izetia. Hori bai daun norberan esku, gero besta goza bada, zure esku dauen horrek funtzionatzia edo ez, da espadau funtzionatzen, sorte txarra edo dana dalakua. Baina zelan, bestela, ezin garen egon zain eiz deituko ze temporada nien ez duzko daiketan, guztiz kontrakuen normalien, importantia da norberak bere gauzak sortzia. Eta nik behintzat hortarako apostua ingot urrengo urtetan, ikusiko gero funtzionetan dagoen ala ez, baina printzipioz hortan jarraiketako asmoa.